Esan bezala, Ignacio Toni dugu gaur gurekin, bera Eunate elkarteko lehendakaria da. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Ongi. Zer aldi guzu kontatu Eunate elkarteari buruz? Bueno, kontatu aldizu ze aurten bete behar du ditugula 20 urte, 20 urte urruna gainean daukagu, eta orduan ospatu egingo dugu, ze ja 20 urte direla elkartea martxan dagoela. Orduan, urte hauetan bide luzea egin dugu, eta baditugu zenbait alderrikapen eta zenbait zerbitzu egiten ditugunak aspalditik, eta orduan hori nahi baldin bazu komentatuko ditugu edo, orduan adibidez zerbitzuak gure ikuspuntua gorreriaren inguruan, orduan kontuan izan behar dugu azken urteotan, azkeneko hamarkadetan aurrerapen handia gertatu direla gorreriaren inguruan. Orduan, horren aldaketa handiena izan da teknologia aldetik inplante koklearrak edo hezurra bidezko implanteak edo garatzea edo audifono digitalak. Orduan, gaur egun posiblea da pertsona gorrek nahiko modu errazean eta naturalean garatzea ahozko hizkuntza. Orduan, hori jakinda eta hori bide hori garatzen ari zenez sortu zen Eunate elkartea, pertsona gorren familien elkartea. Eta horren hildo hori pixkat ezagututa, horren inguruan jarrita daude edo dauzkagu antolatuta elkarteko zerbitzuak. Orduan, badago pertsona bat asoziazionismo edo esaten diogu, eta orduan egiten duena da gizarteari orokorrean pixka sentsibilizazioa. Ze badira gauza asko eta asko gorreriaren inguruan ezagutzen ez direnak, eta orduan hor badu lan handia. Gero beste pertsona bat dago, esaten diogu familientzako laguntza eta sostengua emateko zerbitzua, eta orduan egiten duena da, kontuan izan behar dugu detekzioa, familiek badakitela beren semea edo alaba gorra dela oso garaiz. Lehendabiziko beren seme alabaren bizitzaren lehendabiziko hilabetetan dakite. Badute baieztatua. Orduan, hor behar dute laguntza pixkat jakiteko zer den, ze ondorio dituen, nola jokatu behar duten, berriro antolatu behar dute familia osoa horren aurrean. Eta orduan, momentu horretan, bereziki gero badira bizitzan zehar, aurraren bizitzan zehar beste momentu batzuk, baina batez ere horretan laguntza behar dute familietatik, beste familietatik, baina profesional batetik ere bai. Eta gero, beste zerbitzu bat dagoena elkartean bada logopedia zerbitzua. Orduan, aipatu dudan teknologia ez da implantea edo audifonoa jarri eta listo. Ez da betaurrekoa jasten dituzu eta ja ikusten duzu eta benga segi aurrera. Horrekin batera egin behar dena da entzuten irakatsi. Orduan, implantea edo aparatua edo jarri ondoren egin behar dutena da norbaitek erakutsi behar die entzuten duten edo somatzen duten hori soinua dela eta esan nahia duela, eta orduan horrekin ere lehendabiziko urteetan badago lan. Eta gero hortaz aparte, eta azkeneko zerbitzua da irisgarritasun zerbitzua ekintza publikoetarako edo hitzaldi publikoetarako. Orduan, horretan egiten duguna da bada irisgarritasun zerbitzu, baina globala. Gorren munduen aniztasuna bada oso handia. Orduan, pertsona gor batzuk entzun eta hitz egiten dute, baina beste batzuk zeinu hizkuntzaren bidez komunikatzen dira. Eta orduan, egiten dugunean horrelako zerbait, egiten dugu denak kontuan izan da. Esan nahi dut, badago zerbitzu bat, azpitituluak zuzenean edo jartzen dira, orduan, hizlariak edo entzuten hitz egiten duenean proiektatu egiten da bideo batean, eta orduan bideo horretan azpitik ikusten dira
esaten ari den gauza horiek, orduan idatzita. Baina gero hortaz aparte, badago begizta magnetikoa esaten dio. Orduan hizlariak mikrofono baten bidez edo hitz egiten baldin badu, badago sistema bat zuzenean eramateko soinua, bere seinalea, pertsona gor batzuek eramaten baldin badute audifonoa edo protesi bat, zuzenean eramateko soinua beren belarrietara, beren aparatuetara. Eta gero hortaz aparte, zeinu hizkuntzako interpreteak, pertsona gor batzuk komunikatzen dute zeinu hizkuntzaren bidez, eta orduan horrelako pertsona bat edo baldin badago, orduan horren bidez ulertzeko hizlariak edo ematen duen mezua. Horiek dira gutxi gora bera gure elkartean edo dauzkagun zerbitzuak. Eta zenbat pertsona baliatzen dira zerbitzu hauetaz? Bueno, gauza zerbitzu batzuk irekiak dira gizarte osoari, adibidez irisgarritasun zerbitzua irekita dago edozein pertsonari. Familien sostengurako edo laguntzarako edo zerbitzua irekita dago etortzen denari. Orduan, badira zerbitzu batzuk edozein pertsona gertatzen baldin bazaio zerbait edo gorrerarekin lotuta edo baldin badu zerbitzu bat, orduan arreta hartzen du eta zerbitzua hartzen du eta ez da eskatzen bazkidea izate. Baina gero bazkidea, adibidez, bagara ia 120 pertsona gorreria dutenak, baina claro, bada senideak, ez? Baina senide elkartea denez, guztion artean bagara 350 baino gehiago. Asko da, ez? Bai, bueno, bagara, kuadrillatxo bat. Eta aipatu duzu gorreriaren inguruan badagoela pixka ezjakintasuna bezala? Bai, ze askotan jendeak... Zer pentsatzen du edo? Bai, oso lotuta dago, badira, estereotipo batzuk, oraindik jarraitzen dutenak gizartean. Adibidez? Orduan, askotan gertatzen zaiguna gurasoei edo esaten dugunean alaba edo semea gorra dugula, askotan lotzen gaituzte berehala zein hizkuntzarekin. Eta orduan, eta gero esaten diozunean, ez, nire alabarekin edo nire semearekin azaltzen diegunean guk hitz egiten dugu beraiekin. Bai? Bai, bale, orduan pasatzen dira beste muturrera. Bale, orduan ez da gorra. Bai, bada gorra, baina gaur egungo dauzkagun baliabideekin eta teknologiei esker gorren itxaropenak edo bizimodua aldatzen ari da eta orduan espektatibo horiek aldatzen dira eta errealitatea bada oso ezberdina. Duela 40 urte, bai, errealitatea hori izango zen, azkenean ez dute batzuek, hau da, gorreria sakona edo baldin badute, ez dute ezer entzuten. Pixka bat entzuten du eta orduan teknologiarekin entzuten du oso ez. Badira, gorreria sakona dutenak eta orduan implantea jarri eta orduan gai dira ahozko hizkuntza garatzeko. Orduan, hori ikaragarri kostatzen da ulertzea. Eta gero, adibidez, planteatzea entzuten dute, baina gero toki askotan laguntzak behar dituzte, laguntzak teknologikoak. Begizta magnetikoaren historia edo baliabide hori, oso jende gutxik ezagutzen du, gizartean oro har, baina gorren artean ere bai. Pentsatu behar dugu pertsona asko aurretik edo jaiotzetik geratzen baldin bada edo gorra baldin bada, gutxi gora bera, etortzen da zerbitzu batera edo bestera eta elkartetik edo familia edo ardura hori hartu duenez badakite, baina heldutasunean edo geratzen baldin bada pentsa dezagun urteak aurrera joan ala entzumena galtzen duzula. Orduan audifonak edo eramaten dituzte, urte batzukin edo pertsona horiek askotan ez dakite. Etortzen dira tokietara guk irisgarria egiten ari garen ekintza batera eta azaltzen diezu zer den begizta magnetikoa, aukera dagoela hori egiteko eta ez dakite ez da aukera hori dutela bobina hori, beren aparatuetan daukaten bobina hori martxan jartzeko eta konektatzeko zuzenean eta orduan
hori ikusten dutenean eta batzutan probatzen dutenean, erabat harrituta geratzen dira, ze, klaro, eske batzutan geratzen dira, uzten diote tokietara joateari. Ez dutelako entzuten. Ez direlako enteratzen, eta orduan esaten dute, zertarako joago ona ez ba, ez dute zer ulertzen eta. Eta orduan hori ikusten dutenean, esaten dute, jo, bada aukera, orduan, oraindik asko falta da gauza horiek edo ezagutzeko, baina, bueno, bidean, egia esan, aurreratzen ari gara desente, gero eta toki gehiagotan edo ikusten dira, baina oraindik bide luzea daukago horretik. Badago orduan pixka bat informazio falta bezala, ez? Bai. Teknologiak aurrera egin du, baina jendeak ez ditu ezagutzen. Baina jendeak ez du gehiegi ezagutzen orduan. Eta egia da, elkartean edo gaudenok ere, horrelako egoera bat tokatu arte, ez genekien ez da. Ze, klaro, kontuan izan behar dugu, adibidez, ehuneko 95%tik gorako haurgorreak jaiotzen dira, eta beren gurasoak badira entzuten dute, ez dute bere lehendabiziko kontaktua gorreriarekin, da semea edo alaba gorra jaio dela. Orduan, aurretik ere ez genekien ez da, baina bueno, sartzen zarenean pixkat ezagutzen duzu eta orduan nahi duzuna da gizartea irisgarria izatea, beraientzat. Eta aurten ospatzen duzu hori 20. urte hurrena, ez? Bai. Antolatu duzu zerbait berezirik? Bai, orduan 20. urte hurrena denez, antolatu ditugu jardunaldi batzuk Nafarroako Unibertsitate Publikoan, pixka bat hau aditzera emateko. Gainera, aprobetxatuz, badela 20. urte hurrena, Nafarroan dagoela detekzio goiztiarraren, gorreriaren detekzio goiztiarraren programa, bada beren 20. urte hurrena. Orduan, pixkat hartu dugu hildo horretatik, pixkat ezagutzera emateko profesionalen artean edo gizartearen aurrean gure seme-alaben edo egoera. Eta orduan, datorren asteazkenean, irailak 25, eta datorren hurrengokoan, urriaren 2an, NUPEN edo, Nafarroako Unibertsitateko Publiko sarion egingo dugu 4. ikasgelan, egingo ditugu, lehendabiziko egunean etorri behar dira, pixkat programa horretatik, programa horretan parte hartzen dutenak. Orduan etorriko dira osasun publikoko institutotik, eta etorriko da programa horren arduraduna, pixkat azaltzeko zertan datzan, eta ze aurrerapen edo lortu diren horri esker. Gero, Klinika Unibertsitate Navarratik ere etorriko da, pertsona bat, Manrike medikua, ze bera osasun bidearen bidez, baina implanteak berak jarri izan ditu, aurten nik uste dut 30 urte egiten dituztela implantea jartzen, orduan implantatuak edo diren guztiak osasun bidearen bidetik, baina derivatuak edo dira Klinika Unibertsitate Navarra, eta orduan egia esan bada aitzindaria eta erreferentzia bat, estatu mailan eta mundu mailan. Eta gero beste etorriko da aurren otorrinotik, edo aurren otorrino zerbitzuaren arduraduna, Zubikarai medikoa, eta berak hitz egingo du orain arte aintzat edo kasu gehiegi egiten ez ziren errealitate baten inguruan, hau da, gorreria askotan bada bi aldebikoa, baina eta askotan belarri batetik entzuten ez balin bazen, etzan ezer egiten. Ze, bestetik edo entzuten denez, orduan ez dago, badoa aurrera. Eta orduan berak hitz egingo du, ze ikerketa batzuk egin dira, eta orduan lotu dute ze ibilbide izan duten hezkuntza sisteman, belarri batetik edo belarri batean edo duten gorreria dutena, eta orduan ikusten da hor zailtasunak izaten dituztela. Orduan jokabidea aldatzen ari da. Eta gero azkenekoz lehendabiziko gunean Rebeka gure familiei arretarako zerbitzutik etorriko da eta azalduko du nolakoak diren lehendabiziko urteak, batez ere lehendabiziko urteak
familia batentzako eta zein garrantzitsua den lehendabiziko urte horietan interbentzio sakona egitea. Ze hizkuntza, ahozko hizkuntza ongi garatzeko, baina gero batzutan edo nahiko maiz agertzen dira gorreriarekin zerikusia ez duten arazoak hizkuntza garatzeko edo zein hizkuntza garatzeko edo beste ezgaitasunak eta orduan zenbat eta gehiago landu lehendabiziko urtetan, gero eta aurrerago dakizu ze besterik edo badagoen eta orduan lanean jarri altzara ahalik eta azkarren. Eta bigarrengo egunean zentratuko gara urriaren 2an, zentratuko gara errehabilitazio bergaitze horretan. Orduan, etorriko dira arreta goiztiarraren gunetik azaltzeko nola egiten duten, Krenatik ere bai, hau da, hezkuntza departamentuak edo duen erakundea behar bereziak dituzten ikaslei arreta emateko, eta azkenekoz berriro gure elkartetik joango da Kristina, gure logopedetako bat, azaltzeko ze lan mota egiten den. Azkenean, lehendabiziko urteak ikaragarri garrantzitsuak dira, ze gorreria detektatzen denetik protesia jarri arte pasatu behar da ahalik eta denbora gutxien. Ze azkenean bestela, garuneko neuronak horren plastizitatearen ondorioz entzuten ez baldin badute, orduan hartzen dute gehitzen dira ikusmen zentzura. Eta orduan hori aldatu baino lehen, orduan jarri behar da protesia. Ze adibidez pertsona gor bat orain 40 urte edo esan nahi dut urte asko pasatu baldin badu entzun gabe, ja ezin da erabili horrelako teknologia bat bere gardunaia aldatu delako eta plastizitate hori ez da reversible, ezin da atzera egin horretan. Eta jardunaldi hauek nori daude zuzenduak? Gizarteari oro har, joan daiteke edozein pertsona, nahi duguna da errealitate edo egoera hau zabaldu, baina gero egia da, unibertsitateko ikaslei gonbidapen berezia egin zaiela. Han egiten dira gainera, ez? Eta gero hezkuntza departamentuko profesionalei ere biziki gonbidatuta daude. Ze aurkitzen duguna da, askotan, esan dugu, ia 120 pertsona direla hor. Hor, badira pertsona batzuk helduak edo direnak. Heldutan edo geratu ziren gorrak, orduan horiek ja hezkuntza departamentuan edo hezkuntza sisteman ez daude, baina orduan ez dira hainbeste. Eta orduan askotan, profesional horien artean, ez jakintasuna, oraindik ere bada, handi xamarra. Eta orduan, joaten dira klasera edo ailegatzen zaie ume txiki bat, eta ez dakite. Nola jokatu, ze egin, pixkat mesfidantza sortzen die. Orduan, horiek biziki gonbidatuta daude, ze azkenean bada, errealitate bat dagoena ikasgeletan, eta orduan ez dago zertan izan beldurrik zea pertsona gor bat edo zea aparatuekin edo behar ditu egokitzapen batzuk, segun kasuaren arabera, oso aldakorra izan daiteke, batzuk badoaz bi hizkuntza edo euskera, gaztelera eta ingelesa dena ikasten dute, eta beste batzuei kostatzen zaie pixkat gehiago, baina bada, bakoitzai behar duena ematea, eta orduan hori jorratuko du. Eta, jardunaldi hauetaz gain, irailaren 28an ere justu da pertsona gorren nazioarteko eguna. Eta orduan, egia esan, urtero bezala, egingo dugu, joango gara Gazteluen Parantzara, eta hor jarriko ditugu puzgarria, musika, jolasak, eta pasatuko dugu goiza, gure realitatea, gure egoera zabaltzen. Piskat, orduan, erabat irekiak dira, doainik dira, etorri nahi duten guztiak gonbidatuta daude, eta
kontua da, hor joango gara, heldua, gurasoak, gure seme-alabak, pixka bat ezagutzera emateko. Ikusteko zein den egoera. Ze batzutan, ni etorri naiz, ni naiz gorra, eta batzutan kosta egiten da, errealitatea azkenean toki batera joatea da, eta gure seme-alabak edo gure senideak, gorrak direnak ikustea funtzionamenduan eta nola hitz egiten duten, nola komunikatzen dugun elkarrekin, nola hitz egiten duten euren artean, beren anai arreben artean, orduan hori ezagutzera eta batez ere ongi pasatzera. Hori, esan dudan bezala irikia, erabat irikia, doainik, orduan etorri, informazioa zabalduko dugu, norbaitek edo zalantzarik edo baldin badu, edo audifonoak edo baldin baditu, edo baldin badu senideren bat, gorreria edo gaizki entzuten duena etorri dadila, eta hitz egingo du. Zenbat garren aldiz ospatuko duzu, Badira urte batzuk, urtero ospatzen dugu ze bada aukera bat kalera ateratzeko eta ezagutzera emateko. Orduan, egia da, tradizioa bihurtu da gure jan, eta orduan hasi ginenetik, edo elkarte hasi zenetik, hasi ginen ateratzen ze bada aukera bat gure egoera hori ikusteko, ze bada gorreria askotan esaten da badela ez gaitasun ikusezina. Gure kasuan are gehiago. Zergatik, ze gure kasuan esan nahi dut, ze gehienok gure elkartean haur asko eta asko daude eta hitz egiten dute, esan nahi dute eta entzuten dute. Orduan ikustezina zergatik, ze pertsona gor bat zein hizkuntza erabiltzen duena, komunikatzen duenean konturatzen zara badela gorra. Baina gure seme-alabak edo helduak ere bai, elkartean daudenak eta gehienak komunikatzen dute ahoz. Eta orduan, klaro, ez duzu ezer somatzen, baina beharrak dituzte. Orduan, hile luzea balin badu, eta ez badin bada ikusten hor belarrietan edo badituztela aparatu horiek, askotan gertatzen zaigu, joaten dira tokietara, kostatzen zaigu ulertzea, ez da enteratu edo, ez du ulertu edo, baina ez dakite gorra da. Orduan, errealitate hori ezagutzera. Eta urtetik urtera, esango zenuke egoera aldatu dela, jendeak gehiago ezagutzen zaituztela? Nik esango nuke baietz, baina oso poliki. Baina oso poliki. Asko kostatzen da, azkenean egun batean edo ikusten duzu eta gero edo ahaztu egiten da, baina gero eta gehiago ikusten dira tokietan adibidez begizta magnetikoaren kartelak eta tokietan edo irisgarriak edo direlaren seinaleak. Uste dut, gehiago ezagutzen dela edo ikusten dutenean inplante bat edo hori da. Baina oraindik asko falta da. Badago bidea. Eta etorkizunera begira positiboak zarete. Uste duzu teknologiek geroz eta gehiago laguntzen dute, ez? Bai. Eta falta dena da gizarteak gehiago... Bai, azkenean denborarekin oso errealistak izan da garapen medikoekin. Azkenean bidea ematen digu erabat modu autonomoan komunikatzeko. Ez du beraiek bakarrik ateratzen dira, orduan denborarekin gaurko egoera bada nahiko ona, garatzen dute ahozko hizkuntza, hitz egiten dute eta entzuten dute. Orduan, hemendik aurrera bideak ezin du beste atzera egin, bidea egoera ona da, hemendik aurrera hobea. Orduan, denborarekin teknologia garatuko dira, are gehiago, inplante eta audifono txikiagoak, zarata hobeki bereizten dutenak, hobeki islatuko dutenak nahi duzun soinua beste batetik, seguro asmatuko dituztela ikaragarrizkoak, eta orduan
ongi, baina gaurko egoera, esan dut, garapen aldetik eta teknologia aldetik eta medikuntzaren aldetik nahiko ona da. Bai. Eta orain, bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago gehitu nahi duzun, edo zerbait esan nahi duzun? Ez, eskerrak lehendabizi Xaloa telebistari gonbidapenagatik eta gustatuko litzaidake gizartea oro har gonbidatzea errealitate hau ezagutzera. Eta orduan planteatu ditugun egoera edo ekintza horietara etortzea, edo momentu horretan ez baldin bada, hor gaude, anaitaren aurrean, anaitasunaren aurrean, Iratxe monasterioaren zeharbidean gaude egun osoan, orduan, edozein zalantzarik edo baldin badute, errealitatea jakin nahi dute, arazoren bat edo baldin badute gorreriarekin, etor daitezela eta hartuko dugu denbora, eta hitz egingo dugu eta arreta hartuko dute. Orduan, etorri daitezela nahi duten momentuan jorratzeko nahi duten kontua. Primeran, mila esker gurekin egoteagatik. Zuei berriro. Eta ongi izan. Mila esker.